zuengana gatoz, Julen kanpainaren berri ematea. Kanpainaren nahia handia da. Irakurzaletasuna sustatzea, libururen artean gozatzea, libururen artean disfrutatzea. Zergatik irakurri? Amesteko aukera bat delako, sormena lantzeko, divertigarria delako, besteen historiak entzuteko, gehiago jakiteko, zoriontsu sentitzeko. Kanpaina honek irakurmezaletasuna indartzea eta gustuko hain duzu liburuak aukeratzea ditu helburu nagusiak. Asmo horretan, apirilaren 9-tik maiatzaren 4 bitarte, hainbat ekintza desberdin egingo dituzu. Besteak beste, eskulanak, ipuinak entzun eta Jul bozketan parte hartu. Horregatik, apirilaren 17an, goizeko 9:30-etatik 11:30-etara Jul kanpainaren bozketan parte hartuko duzue, eta bozketa liburu txokoan izango da. Egun horietan ere, zenbat esaldi zuzen erabiltzen ikastea nahi duzunez, jarraian duzen esaldia erabil dezazuen proposatzen ditugu kanpainak irauten duen bitartean. Baita aurrerantzean ere. Zer iruditu zaizu liburua? Ederra, bikaina, mundiala, gatza. Bukatzeko 15 aldia bilotzeko Julen abesti ikasi eta abestuko duzue. Animo, denon artean lortuko dugu liburuaren artean gozatzea, liburuaren artean disfrutatzea eta euskaraz zuzen egitea. Arritxaren laguna.